Asteburu luze batetan, Europako abesbatza esanguratsuenak iritsiko dira Tolosara. Alemania, Finlandia, Txekia eta barretik kalitate handiko abesbatzak izango ditugu, baina baita Gipuzkoarrik ere. Egia da, Tolosa, Europako abesbatzen bilgune bilakatuko dela asteburu batean. 23. kantu koralaren saria ahaztu gabe noski, azaroaren 5ean izango dena. Aurten, Donostiako hainbat auzotan, Azpeitian, Beasainen, Eibar, Hondarribi, Lasarte, Legazpi, Ordizia, Urretxu, Zarautz eta Zumaian hain zuzen ere izango dute goi mailako abesbatza hauetaz gozatzeko parada. Kultura preziorik ez daukan ondare bada, eta zentzu hortan harro gaude gure herria hemendikan oinarri horietan ezaguna delako. 53 urtetara iritsi da lehiaketa hau. Tolosa udalaren ordezkari bezala gure herriak duen eskaintzarik erakargarrienetako batera gonbidatu nahiko nituzke bai tolosarrak, baino baita Tolosatikan kanpo Gipuzkoarrak, Euskal Herritarrak zein hemendikan haratagokoak ere. Azkeneko 2 urtetan diru laguntzeko murrizketa izugarriak eduki ditugu eta aurten ere kendu egin izan behar dugu aurkezpen kontzertua eta egiten gendun baita kontzertu berezi bat. Normalian ateratzen dugu sari nagusia lehiaketatik kanpo, baina aurten gastuak ere murrizteko lotu egin dugu gure lehiaketari eta orduan asteburu baten ukiko dugu lehiaketa normala, eta hurrengo larun batean ukiko dugu sari nagusia. Sarreran eta abonuen prezioak mantendu egin dugu berriro. Aurtengo edizioan, 11 erdialdetik etorritako 19 abesbatzek hartuko dute parte. Lehiaketa fasea 6 saio ukiko ditu, urriak 29tik 31ra, eta azaroak lehenengoan klausura eta sari banaketa. Aurten dauzkagu 6 umentaldeak, aurten obra behartua Junkal Gerreroren Kalera Gazteak, gero ahots taldetan bakizuen musika sakroa eta profanoan aritzen diela, eta bost ahots talde ditugu, eta gero koru mistoetan 8 koru ikiko ditugu. Polifonian Sanctus Benedictus, Josep Bilarena abestuko dute behartua bezala, eta folklorian Zuk zure ama Xabier Sarasolarena. Gipuzkoako koru bat daukagu lehiaketan, Errenderiko Landarbaso abesbatza. Azaroak batean, bertan, arratsaldeko 7 San Frantziskon, Erresuma Batuako Convivium Singers abesbatza eukiko deu. Azaroak 3 oso kontzertu berezia izango musika ortodoxana, Ukraniako Oreia abesbatzen eskutik, Santa Clara elizan, 7:30, eta ostiralen azaroak 4ean, baita ere Santa Claran eta 7:30 Tolosako Kea ahots taldea, Tomas Luis de Victoriaren omenezko kontzertua eskainiko digute.